Pasaiara joan nintzen buelta bat ematera. Baina zein pasaia? 4 pasaia daude. Bai, badaki. Eta astunegiak ez zaitezten jarri esan Pasai San Pedron aterriztatu nuela. San Peter Pank, lurralde morea, giltzak dituen santuaren eremua. Aspaldian entzun nuen ontziola berezi bat paratu zutela, eta parada bertan hartzea erabaki nuen. Parada Fonda esaldia garai batetan entzuten nuenean, Jane Fonda aktore esatortzen zitzaidan burura, baina total etzela beregatik esaten. Etzen txikitako trauma batetan bilagatu, baina ia. Esandakoa, Albaolan zertze egoen ikustera joan nintzen, eta bertan gauza miragarri asko topatu nituen. Opa, egunon. Egunon. Zer daude, eskolaiak hemen edo? Ez dira eskolariak, dira arotzak, ontzigintza egiten ari dira. Bale. Zer ni, retorri naiz ontzi museo batea eta ermeten mena eskolaiak, herri kirolak, oza, hau da zentro multikultural bat, o? Ez, gu hemen ontzi batera ikitzen ari gara, eta orduan hemen lan zuen goazea? Bai. Bai. Nola zuri izena? Enara. Bale, Albaola. Azteko eta izena, nondik handator, Albaola? Albaola da itxasontziaren pieza bat, alboko ola esaten dana, eta orduan da pieza bat luzea, eta alde batean juten dana. Hortik dator Albaola. Eta Albaola, ez dakit, ontziola eta itxasondarea behira eta hola zenbat urte dara mazki? Bueno, 98an hasi zan eta Estatu Batuetan hasi zan. Estatu Batuetan? Estatu Batuetan. Bai, han Lansley eskolan, Saberagotek eraikizun Ameriketatik trainerua, eta gero, etorri zan ona eta hori ekartzeko sortu zuen hemen Albaola elkartea. Eta geroztik ari gara itxasondarea berreskuratzen eta lantzen. Atxarro politia montatu ez dute, Bai, egia esan, bai. Hala ere, suposatzen eta ziren igual ez zela Albaolako izango, ez? Albaola edo... Ez, hauleno ontziola bat zan. Berez ontziola bat? Bai, astilleros askorreta zan. Eta, orain berreskuratu dugu lekua, eta hemen arotzak lantzen dituzte piezak banan-banan, erakusketa bat dakagu ere, itxas historia erakusteko, eta gero, baleontziaren eraikuntza. Ze baleontzi? Baleontzi bat egiten ari gara. Baleontzi bat? Bai, 16. mendeko baleontzi bat. Baina balen eizatea aspaldi bukatu zela, ez? Bai, baina... Berriz ere berreskuratu behar dugu euskaldunek balea eizatzea, oze? Berreskuratzen duguna da teknologia. Berreskuratzen duguna da garai horretan egin zuten itsasontzia, nola egiten zuten eta eraikuntza eta hori. Bai, hori da berreskuratu nahi duguna eta hortikan ikasi. Euskaldunok lagundu izan genuen, ez? Teknologia hortan... Bai. Euskaldunok 16. mendean ginean número 1. Bai, ez? Horretan, bai. Honesak eta hauek baino gehiago. Bai. Hazu, kurisu idea pikatu dugu, guazen ikustea baleontzi hori? Venga, Ja, ba.
Orduan hau da, San Juan Baleontzia. Hemen dezu, bai, San Juan Baleontzia, txikilla, ez? Txikilla, bai. Baina batzen naiz aspalditu horren nintzela, eta handikan bidean zegoen, baina ja... Asko hasi da, azkeneko... Jaten eman dituzut eta... Bai, azkeneko hilabetean asko hasi da, barrenoteak jarri ditugu azkeneko zati horretan, eta, bueno, nabaritzen da altueran ja, bueno, zeruraino. Eta, pixka suposatzen eta hau, Albaola bestela lan ezautela, baina beste aktibo batzuk edo beste agente batzuk bai eukiko dutela hemen protagonismo, ez? Bai, hor sartzen da gure San Juan sarea. Hor dakagu, adibidez, Sakarratik ekartzen ditugula Aritzak, edo Iratitik ekarriko ditugula Mastak, edo Alkitranak hartzen dugula Burgosetik, Quintanar de la Sierratik, eta, bueno, olako agenteekin lan egiten dugu, eta lortzen dugu, ingredientiak, ez? Osagaiak gure itxasontzia egiteko. Eta hau izango da, berez produktua edo produktu finala Baleontzia izango da, baina eskola ederra izango da. Baita, hemen ikasten ari gara orain nola eraikitzen zuten eta gero ikasiko dugu nola nabigatzen zen. 16. mendeko Baleontzi bat izango da, belekin eta, oialekin, bai, klaro. Eta orduan motorra gabe eta ikasi beharko dugu gero hemen nabigatzen. Orduan bi erronka dakagu, ez? Lehenengo eraiki eta bigarrena izango da nabigatu eta Kanadara jun, klaro. Eta helburua zein da, nabigatzea Kanadarainoetak ito edo erabilera gehiago ukiko du? Bueno, erabilerak izango ditu, bai. Izango da gure enbaxadorea, gure kultura eta gure historia erakustarazi pixka bat munduan, ez? Ze, bikingoak eta ezagutzen ditugu, eta Euskal Balea zaleak guk ere munduan kokatu nahi ditugu eta historia hori ezagutarazi. Alegia, garai batean baleak ehizatzen genituela, baina gaur egun gu ehizatuak izan gaitezela, ez? Alegia, gure kultura edo... Hori da. Orain baleak ehizatu gabe, noski. Erakutsi zer izan ginean, ez? 16. mendean lortu genuen guzti hori eta zergatik guk izan ditugun, gaur ditugunak, ez? Gaur egun dazkagun hauek. Nondik datorren historia hau, eta ezagutarazi eta munduan zehar, nabigatzen. Bai, hola, berdu. Eta aurrera begira bestela honekin, bere garaian bogatzen naiz 2016-erako eta preste egongo zela, ez zela egongo, gero bai hor artean mila egongo zela. Gutxi gora bera noizko egongo da hau preste? Bueno, egia esan orain garrantzia eman nahi diogula eraikuntza prozesuari berari, eta ondo egin eta horretan zentratu nahi gara. Dana horrela jarraitzen badu, pentsatzen dugu 2-3 urte izan daitezkela eta 2-3 urtetan ja preste ukitzea. Eta gero, hasiko ginateke frogak egiten nabigatzen eta proiektu ezberdina nabigatzeko mundutik. Mila esker informazio guztien dengatik. Ni pixka bat gatuko nahi hemen ikusten daula, eurazki lan eukiko zula eta ikusiko gara. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Gero arte. Pasai San Pedro aurrean dagoen Pasai Doniban edo San Juan bistan nuenez, beste 2 pasaietara joan nintzen paseoan. Hain postalekoak ez direnak, baina herri honi bizitza ekonomiko eman diotenak. Trintxerpek, arrantza industrialarekin eta etorri ziren galiziar mordoarekin batera. Eta Pasai Antxo, bertako Luzuriaga enpresak makina lanpostu sortua. Bai, badakitagian ez dela a priori edertasun estetikoaren sinonimo, baina kuadro abstraktu bat bezala defini genezake. Lehen bista dizuan zaila ulertzen, baina behin ulertuzkero, edertasun intrinseko handia duena. Estetika horretan ezin ukatu zementoak izan zuen garrantzia Antxoko kaleak marraztu eta egikaritzeko. Eta nire buruari galdezka, zementoaren inguruko galderek Ainor galdera eraman ninduten.
etorkizuneko hiri bat emate du, Zer da? Bai, hala da, bai. Zertza, hemengo habla, museokoa? Bai, museoko langilea, arduraduna, bai. Hala ondo. Zetorri naiz, hainbat etxe ikusten ditugu, hainbat eraikin eta hola, eta beti jatorrira dugu, oinarrira, zementua, eta nondik aninoa sortzea zementua? Bueno, zementua egiteko harriak behar ditugu. Harrietatik abiatuta egiten da zementua materiala. Eta, kare harria eta marga erabiltzen ditugu, guk ateratzen dugu kare harria handoa indik, marga hemen ainorgatik, eta horrela pixkanaka harriak txikitzen hasi, berotu, pixka bat beste zenbait harriekin nahastu eta zementua lortzen da zuzenean. Bertako produktuak, bertako harriekin? Bai, guk bertako harriekin egiten dugu dana, bai. Gertu daukagunak. Hemen ainorgan zergatik sortu zen hemen Resola? Ainorgan sortu zen harria kalidade honeko harria zelako. Zeratik pentsatu zen harri ona zala, lantegia ireki eta egia esan pixkanaka zementua ona sortzen zen eta zementua saldu egiten zen. Orduan horregatik sortu zen ideia. Entzuna dakat, sortzailea zementoekin hasi horretikan, irinakin egasi zela, ez? Berak batez ere erosi zuen baserri bat, irin errota bat zeukana, Ainorga izena zuen baserria, eta hortik hasi zen dana, eta berak irin errota hori bihurtu zuen harri errota. Dirudi beha argi zeukala hori harri ona zegoela inguruan. Bai. Eta pixkat ze eragin dio enpresa honek eta orokorrian Resolak auzuai eta... Zera batean batez ere eragin zion lanpostuak, langileak, ezta? Azkenean pentsatu behar dezue 1850 urten lantegia sortzen zenean, hemen baserri gutxi batzu besterik ez zeudela. Eta lantegiari esker sortzen dela auzoa bera. Orduan pixkanaka gaur egun ezagutzen ditugun ekipamentu guztiak lantegiaren pean edo lantegiaren esku sortu ziren. Kanpo futbola, frontoi azkenen jendeak gehiago ezagutzen dituen ekipamentu eta zari naiz, Inguru guztia lantegiak sortzen du erantzun bezala auzoari erantzuna emateko, beharrei. Hor, ni bai pixkat berrea naiz, naturazalea eta hola, ez dakit pixkat nola uztartu daiteke hori, ez? Gaur egun edo daramagun bizimodua eta ekologia, adibidez Resolak ze pauso eman ditu pixka bat berdetzeko edo bere jardunak suposatzen eta beste hainbat enpresa bezala eta hasierako pentsamenduetatik gaur egunean aldatuko zela. Bai, azkenen konpromesu batzuk daude, bete behar batzuk batez ere, zuk esan dezuna, ez? Azken hamarkadatan beste sentsibilitate badago gai hori buruz. Ulerkorra da danok pentsatzea hori, zementu lantegi bat, hasieratik esan dugu, harriak ateratzen ditugu, mendietatik eta orduan hori dana. Baina bai pentsatu behar dugu industrietan kontrola oso handia dela eta hala izan behar dula eta hala izan nahi dugula. Orduan, adibide asko daude, nola lehen garai batean beti hautsa Ainorgatik lantegitik hautsa atera bezala ateratzeko joera edo behintzat ez zen hortan pentsatzen. Gaur egun aldiz dana panelatuta dago, dana pantailatuta eta hautsa barrura, filtroak daude leku guztietatik hautsori jasotzeko eta hautsa aprobetxatzeko. Orduan hori da, pixka batez ere adibide hori, eta kontrola, gasen emisioak kontrolatu egiten ditugu, lurrak berriro ere zuhaitzak eta landatu egiten dira, erabiltzen ez diren zonetan, konpromezu hori azken finean. Eta hor, pixka bat, ez dakit, irudikatzen dugu zementua etxeak egiteko eta baina suposatzen beste hainbat gauzetarako eta erabiliko dela, ez gauzetarako erabiltzen? Bai, adibidez errepideak egiteko, ez da? Ez dugu, eraikinak bai, etxeak esan duzuna, baina errepideak, tunelak eta geroz eta gehiago arten ere erabiltzen den material bada. Ez bakarrik eskulturak eta egiteko, baizik eta mobiliarioa eta guzti. Baditugu Donostian ere artistak eta ikusten dugu jende geroz eta gehiago egiten dula lana zementuarekin. Eta entzuna dakate bai hemen, arteari eta bai eskaintzen dut artea, ez dela bakarrik Resola enpresarekin zuzenean daukaten gauzak, ez? Osa, pizta gauza bat ematen dizutura. Bai, irekiak gaude eta gustatzen zaigu gaur egungo artistekin eta lan egitea, ez bakarrik zementua ikutzen dutenak, baita ere igual artista sonororen bat balin badago eta beti ateak irekita artistentzako, batez ere artista berriak eta gustatzen zaigu pixkat, beraiei entzun, beraien proiektuak eta leku txiki bat egin. Informazio honengatik, eta pixkat buelta bat emango dioten. Oso ondo, eskerrik asko zuei etortzagatik. Bale, eskerrik asko, agur.
museoak bisitatzeari gustu hartuta, izaki bizidunak dituen museo batetara joatea erabaki nuen. Donostiako aste nagusian bisita motza egin bainion. Akuariumaz ari naiz. 100 urte baino gehiago dituena, eta mende oso batez zutik irauteak duen meritua zoharturik bertaratu nintzen. Socorrista, egunon? Oiba, Xabila, Saga! Zai haiz? Akuariumiko komunikazio... Zamentxe gaitza. Jefia ez dakit jefia, baina urte batzu lan hementza bai. Hementxe, azteutan museoak eta olako lekuak bisitatzea eman dit, eta akuarium etorriko naiz. Eta hementxe, akuariumean gaina ura asko gustatzen zait, itxasua eta olako gauze, benetan leku berezi egiten zait dela. Bueno, negazu erakutsuko zu pixkat, zubazpare piratan tokian zinan, Bai, pixkat. Begia eta bira. Bai. Aizu, Bai. akuariumeko pareta hauek itxeingo balute, zer esango lukete? Nahi dutzen zait, asko esango lukeen, gehien esateko daukena balea da. Itzen zait guk urte batzu dauzkegu, gu garai baten akuarium etortzen genean. Itzen zait akuariuna ikusten genunean etxakuten ginen, eta dinosaurio handi bat ikusi dugu. Eta hombre, nahi dutzen zait, 1940 urtetik ja akuarium barruan dago balearen zurdura handia, eta itzen zait itzekitekotan, gu gino, hobeluke behar itzegitea, emazu? Ikusiko gu pixkat. Eta ze aldatu da akuariuma sortu zuten haiek, sortu zuten akuarium hortatik gaur arte, ze evoluzio da? Hombre, asko. Nik izango nuke asko, gustatzen zaigu bertako espiritua mantentzea, ez da erresa. Hau sortu zen berez, 4 lagunek, eskola bat zen, arrantzalen eskola bat. Berez utzan akuarioa. Berez zen, 1908 urtean, 4 lagun elkartu zian, eskola bat guazen egitea, arrantzalei laguntzeko sistema berriak ezaguratzeko beraiei, eta gero ere bai, emakume asko ere alargungo ditzen zien nahi laguntzeko, gintzen Gipuzkoako ozeanografia elkarta sortu, berez. Urte batzu beranduago, 1928 urtea, edifizio hontara pasazian, hasiera baten beste toki baten zoden, eta beren filosofia hori izan etzan berez akuari bat egin jendeak ikusi zezan arraia, baizik eta zen arrantzalentzat, arrai batzuk hartuko ditugu, saiatuko gara mantentzen akuarioetan, beraiek ikusi dezaten zer hartu dezaketen, zeintzu daian gure Kantauri itsasoko espeziak, eta gure filosofia berez ere hori da mantentzea, gaur egunean, gauzak asko aldatu dira, garai hartan kristaleko akuario txikia zuen, 80. hamarkadan metakilatuekin akuario handia duzkegu, baina 32 akuarioetatik 21 Kantauri itsasoko arraia duzkegu, gehien bat, igual ez arrantzalei erakusteko baizik eta igual euskaldunei eta berezeki igual txikienei saiatzeko jakiten zer dauketen, Bai, hemen kanpoko arrainak eta kanpoko espeziak ikastea ongi dut, hemen jende asko kanpora doa, Hori da. Hori da. Eta bueno, bai saiatzen gara eta gehien bat igual museoa, jendea igual gehien bat harritzen diona da, akuarien asko ikusi ditu, eta Donostira etortzen da, eta zaten du, respira historia, horrelako zeu esan digute denak ez dute esperoz. Bai saiatzen gaitu, bai Donosti edo Gipuzkoa, Euskadi guztin, hain lotuta eta hainbeste tradizio eta hainbeste historia dauzkegu itsasoari begira, hori ezagutarazten batez ere kanpotarrei eta berezeki bertako bai, porque ez du izautzen egia esan gure historia askorik. Kanpotarrak, bertakoak nolako ikusleak edo egoten dira hemen, zen mailako ikusleak, iketu dakate, zer ez dakite? Bai, igual urte guztion zehar igual desberdina izaten da, ez? Gaur egun, lehen urte bukatu guen 340.000 lagun sartu zian, zifra oso ona da. Guggenheim ondoren, hortxe distantzi luze batea, baina Gipuzkoarren aldean hor gaude. Zer gertatzen da, ikastola duzkegu igual 50.000, 50.000 ikasle. Orduan, horiek urtean zehar, bisita gidatuak etortzen direnean, saiatzen gara esaten, baleak ez daudela telebistan urruti, baizik eta euskaldunek ere horri bilege gala, ez? Bale izen lehenengoak izan ginela. Eta gero konturatzen ere bai arraia dauzkegun, eta horiek saiatzen dian beraiek etorkizun baten bintzat gu bino beto zaintzen, ez? Gero zer gertatzen da, turisten kontua. Frantsesak asko dauzkegu, iparraldea bertan daukegu, bertan alojatzen dira, egun pasa Donostia etorri, gu bino akuario kultura handiagoa dauzkete, frantsesak ere bai, orduan Donostia etortzen direnean beti etortzen zaizkigu. Eta gero uztaila eta abuztuan, kanpotar asko, turistak izaten ditugula, ez? Baina batez ere, gure gustatzen zaigu urtean zehar, eguneko, esango nizuko, eguneko 30 inguru gehixio bertako jendea dela, ez? Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, Nafarrak, iparraldeko jendea. Eta guretzako oso ondo dago, jende horrek errepikatuten du lako.
batez ere, igual, museoa bino gehiago, simboloa bezala ikusten dute, ez? Bertako zauzer, eta, bueno, mantentzen saiatzen. Eta gomendio bezala ze emango zenioke agian lehen alde historikoen norbaiti edo ze etxeko lan jarriko zenizkioke, alegia, bia gauza batzukin klabe batzuk eman da. Bai, lehenengo gauza igual burutikan kenduko nioke, akorenun batea etortzen zanean, marrazuak ikusi nahi ditut, ez? Nemo, azkenean etortzen dira arraiak ikusteko itetzi horrekin, ez? Ingo niokena da, mesedez fijatzeko ere bai akuario txikitan, edo museo txiki zati txikitan, ez? Eta denbora hartu dezala lasai. Egia da, gustatuko itzakekela, ja, balearen eskeletoa beti izan da mitoa akuariunen, eta egia da gaur egunean igual txikiak etortzen denean, ez dut esango paso egiten dutenik, ikusten dute eta baina non dago marrazoa, non dago nemo, non dago beste arraiak, ez? Bai gustatzen zaitena da, pixkat, museoan bere denbora hartu dezaten, eta gero ja behin museoan denbora hartuta, beste akuario bai handiak eta bai txikiaetan ere fijatzea pixka bat, ez? Hori izango ditzaken ere gomendio, ez bakarrik marrazoa, otunela, hortan ez geratzen. Bai. Ez du, balea ipatuta, guazen, bale hori guzti, ez? Bai, hortza Ze histori daka bale hori, txikitatik? Puf, nahiko polemikoa gile esan, Bai. Aina ni beti esaten dut, kontu handi jauki behar dugu, ez dakit zarauztarra, getariarra, holako getortzen zaizkigunean esan zu, ez dakit historian gehiagik sartuko naizen edo ez. Berez hau da, azken arren balea, 1878 urtean izatu da, Zarautz eta Getari tarten. Hor bai, badakigu gero Getariko porturera bantzutela Gabartan, baina hor bai liskarrak hasi zian, zeinek izatu, zeinek ez, gu hortan ez gaitu sartuko, Zarauztarrak izango dintzian, baina bai, pleitotan ibili ziala, bale honekin, Madrinaino iritsi zen, eta bueno, azkenean gurekin daukagu. Eta bueno, Euskal Balea, da gehien bat esplikatzeko ere, Euskalduna beti lehenak izan ginen bai, balean izan. Gero bai, Europa, Islandia aldian, Terranova aldian guk izan ginen erakutsi geniena bertakoei ere bai, balea izatzen ez. Eta hombre, historia hori berez Euskaldunentzat ere, hor egotekoa da, gero herri askotan ikusten ditugu ere armarritan oindiken ere balea hor dauzkegula. Eta bueno, beti saiatzen gaituk ere bai, esplikatzen bai, bale honekin zer egiten zen, ez? Bizarrekin, adibidez, garai hortan aterkiak ere egiten zian. Bai, hau ezian bizarrak, 300 bizarra ukitzen zituzten, jateko, eta bueno, aterkiak, korseak emakumentzat, hortza garbitzeko ere. Baita ere, hau gara biltzen zian. Erratzak ere bai, eta bueno, gero zurrekin ere egiten zian, eltzairuak, silak eta pixka. Baina bueno, animatzen mazza bintzat igual, jak hemen gauden, ikusiko dugu akuariona barrutikan, hori jendeak ezin du. Atrebitzen mazera, Akuarioan bunkerra, bai. Guain arte jendeak, klaro, tiburoi ikusten zu kristal batekin oso seguru, baina bain kontuz eskurik esartu gurean bazpare. Bale, ni distantzia, ni zuratzetik bazpare. Nega ba, ozen? Bai, bazen ba. Nega ba. Iñaki, tozona. Ondo. Benega, hanka pasa, Zertika pasa behar da hanka? Desinfektatzeko legiantza daukate, eta hemen azkenean jendea langile bakarreko tandia. Hemen bertan, eta bazpare virusen bat, oso balimak hauzik geri garbitzeko. Hoi da. Ezu, eta arbelau zer da? Hau da gure menua bezala, ikusten zuen bezala. Zuena, langilena? Langilena ez, arraiena. Arrai ez jaten dute? Hori da. Baina jende asko ikuste du, Donostiako akuarioan itxen bezala, ez? Alpiste pixka botatzen dugula eta aurrea, ez? Ikusten zuen bezala, hau izango litzake gure akuarioa handiko menua, berdela, merluza, bakailua, astero aldatzen joan behar dugu. Dagu bezala, xerra patatakin egunero, nekatu ditu. Hori da. Eta gero kuriosidadez, beti egiten dugu arrai erosi, beti kongeladora handi baten sartu behar dugu. Urtean kalkulatzen dugu 15 tona arraiola erosten dugula gutxi gara bera. Bai, peskaderi handi bat izango balitzu zela, hori erosi. Eta zeratik beti kongelauta ez aurkitzeko gaixotasunik eta hori dana hola goteko, ez? Arrai asko ere bai, jendea arrai jutzen dio, ez? Kiu bat ikusten dunen. Arrai veganoak? Veganok ez dira, baina bai belar jaleak, torno askotan planktona ez, baina belarra eman beharrian, justo kiwia, letxuga, koliflorra, dena maten jo. Ondo zainduan daudela, hori argi. Hori da, eta gero ere apunta hori behar dugu, danak 10.000 arraiola eukitzazkeguak horien guzti, batzutan ze jan duten, ez duten jan, behintzat handiak ez. Bestela, da gu bezala, gutxi jaten dutenen, igual gaixo daude, goxea jo egiten zaila, eta horregatik egiten apurtatu behar dugu. Eta gero farmakok ere,
helduen farmakok ere erabiltzen ditugu. Gaixo dauden askotan ere bai, o indar falta, vitamina, kalzioa, farmaton kompleks ere. Bai, Bai. Alegia, arrainen eta gure artean askotan, leku komunak daudela, ez? Hori da. Jakin imar dugu, gaixo dauden edoz, nekin nuke jakingo, baina biologoak, bereekin egun daudenean, ez dutela jaten, ez ziala mugitzen erdi mareauta dabiltzala, begila grisa jartzen zaiela, orduan alerta. Nemazu, guazen laborategira eta erakutsuko izut ere hain nola gabiltzan lanen. Guazen laborategira. Venga. Eta gero daude arrai pila bat ere bai, bere bizitzatzeko oso motza dukatenak. Igual medusak edo marmokak 6 hilabete bizi dira, orduan egon behar du konstante produzitzen, ez? Eta hauek adibitzen duzu, konfiskatutakoak eta... Bai, hauek igual, deia jasotzen dugu Bilboko aireportutik, eta zer, igual jendea euskaldunak, batez ere, juten dira kanpoa, buzeo egitea, eta gero oroigarri bezala, moztu, eta berez Euskadin ez dago komertzio bat olako oralena, baina bai zoritxarraz, jendeak igual trofeo bezala bere sala nahi du jarri, moztu, ekarri, eta ilegala da. Orduan guri ditzen digute konfiskatu ondoren, eta gu saiatzen gaituk rekuperatzen, bizirik didatu zenak, eta gero ja dekorado bezala jartzen dugu gure akuarioetan. Gaizkia reziklatzen duzu. Hori da, saiatu gintzat, hor saiatzen gara, ez? Eta kontuz hemen, Zer di hauek? Marmokak? Bai. Nik ingoizu galderako hain. Bai. Atakatzen digute, marmoke guri, o erasotzen gaituzte? Teoria nik esango nuke, ez? Hor flotatzen daudela tala, baina... Begilak, non dauzke? Ideik ez. Nik ere hemen lanean asabortekenekin, baina itxuak. Ez dauzkate begirik? Medusek ez dute begirik. Ez dute begirik, orduan ezin dira guregana etorri atakatzea, ez digute ikusten. Eta beste gozo bat ere, hemen oso garbi ikusten dena ez dakite egirik. Hau bakarrik egiten daukete, korrontekin muitzen dira, zer gertatzen da, adibidez daude jaio dira, korronterik ez den egongo leku baten. Orduan, jaio eta hil, kasi toki berin ningote. Hau saiatzen nahi dira, baina konturatuko dira zula zertako balio, azpira jetxiko dira, buelta erdi jaman, eta daukete venenoa gogorra. Bai. Orduan gure garai bateko asabazarrak bezala, baserrian gatzen ziren eta hortxe kieto. Hori da, igual gu bino beto bizizian gaina. Bai, igual. Hori bai. Hau ere marmokentzat, baina hori korronte bat jartzen diogu. Orduan damora guztian muitzen. Hauentzat, arazoa guretzako izaten da, hori ezin dugu kiwia bat jatea, ez da arrai txikiak. Emar dugu, bizitza, egun bateko bizitza duen arrai bizia. Nena zu erakutsuko izut, bai. Eta berezik, ja. Hau emateko, itxazaldiei emateko, justo emar dugu, egun bat, bi eguneko arrai txikik, eta gero ja, hau da nahi eman. Ez da oso ondo ikusten zu hautsa hori da. Izaki biziak dira. Hori da. Mikroskopio bat hartuko baden, ikusten da izatza, eta gero ja egiten dugu. Arraiak o... Artemiak. Artemia dira, plaktona izango balitz bezala gutxi gara, okrilla, esaten duguna balea jaten dena eta horrelako arraiak. Horrelakoak izango horiak, Horren gero goizean, arratsaldean markatu. Ura kendu, hartu eta itxastaldiei, marmokei eta udaren hori. Arrantzale izan dako jendia eta hola etortzen ebain, eta igual... Hoi hau da, eta izan. Oindik gaina tradizioa dago, garai baten arrantzalek ere hartzen zituztenean arraiak, bizirik ekartzen zituzten akuarinea, nahi aldu akuarinea bitxaz. Trikuk eta horrelakok, ez? Gaur egunean, saiatzen gara gu kontrolatzen histori guztian, garai baten hori zain. Arrantzalek gustatzen zaigu ere asko etortzen dira ere hilobekin edo beraien historio eta bataita kontatzen. Hori ere polita da, ez? Nik garai baten ekarri nun arrai bat akuarinea eta ez da egin hola askotan. Eta, ikusten zuen bezala, hori dira pixka da erregek, akuarinek errego, eta hau erregina janta jan, kilo asko hartzen nahi da, kontxita. Nola egiten da? Kontxita. Kontxita. Hoi ditxoso egin genuen interneten eskola batekin, Donostiko eskola batekin agertze izten jarri behar genuen marrazioa eta kontxita. Kontxita gira azizun eta hola segatu da.
Azken aldean, entzun dut hori ez, pixa bat, espezie tropikalak edo haidiela gerturatzen, ez dakit, otarteka saltzen dela larrai berezin bat. Hemen zuek, konstantzioi badakazute, edo... Azkenan, erresa da igual jende guztiak esaten du ez, kanbio klimatikoaren eraginez, temperatura aldatzen da. Hombre, gudakaguna ona da, 1952 ez dakit, ziur zein den datuan, egunero, baiako temperatura hartu iten dugu. Eta hori dakago Europa mailako, listadu zarrena, jakin gabe, baina hortxe dagoela ez. Eta gogatzen naiz, kaina honetan, temperatura oso altu zegoen, eta segituan komunikabidek, temperatura igo da, horregatik espeziak, eta oso ziklikoa. Ikusten duzu 1952tik aurrera, ikusten duzu, temperatura bai batzutan ondela oso altu, beste batzutan jetxe eginda, eguraldiaren eraginere handia da. Hombre, ikusi izan diala beste espezie mota batzuk, bai, baina ezin daitekela esan ere aldaketa klimatikoa gu behintzat ez gara trebitzen alde hortatik hitz egiten. Oindik ez gaudela Karibean. Ez. Gero aldaketa handia gertatzen handia bai igual algai kontutan, transporteek ere ekartzen dute algak ez dakit Hego Ameriketatik errastuak eta gero hemen jaiotzen hasten dira. Horrelako aldaketak eta izaten dira, hori bai. Baina, aldaketa nagusien da, igual ez dela hitz egiten da, klaro, kontuz. Egala, harrapakari asko, bai, marrazoak ere fama txarra dutela, asko arrantzatzen, estatu mailan asko arrantzatzen dira. Aleta moztu, Asia duz bidaldo, aldaketa klimatikoa oso ondo, baina igual konturatu gabe, arraien tarten, kadena trofika hortan goian daudena, aleak, izturdeak, eta batez ere, marrazoak eta, konturatu gabe, konturatuta egala, izatzen edo harrapatzen ez. Gauza egin kontuz. Hemen tunel hau, erra da, Bai, bada jendea ere beldurrakin sartzen dela ez, ikusten duela hau txiko balitz, edo zuzeneko balitz. Bueno, esan dugun bezala 2 milioi litro ura duzke, baina, indarra gorretzeko bintzala 15 milioi litroko presioa aguantatu dezakete, pareta hauek ez. Museoak izenez ofizialki batzuk badira ere, nork ez du bere etxean museo bat? Ez alditugu gordetzen makina gauza, vitrina baten aurkeztuta sekulako harribitxiak izango liratekeenak. Nork erabakitzen du museo bat zer den? Sarrera jartzeak? Hori bai, ernibili museo deituriko batzuk agian trampa izan baita daitezke. Eta sokorriztaren beste atal batean aipatu nuen bezala, museoa zentzu primitibo greziarrean, musei eskainitako lekuak dira. Eta musek inspiratzeko balio beharko ligukete. Ez gizakiak garela ahaztu, eta artea gugandik aparteko zerbait baliz bezala ikusteko.